Hacer tu pedido online en Telepizza es mucho más fácil y cómodo. Te lo llevamos donde quieras y tienes el triple. 3 medianas por 7 euros cada una. Pide tu pizza favorita en telepizza.es. Oso pozik, azkenean amets bat realitate bihurtu da, eta oso pozik. Bai, ba, oso pozik egile esan lehenengo taldea salto emateatikan. Azkenen 11 urtekin honea datorren itzanen, ba, nire ametsa zan lehenengo talde iristea, eta ba, suertez lortu alizan dut bai. Bai, hori, azkenean hori ez, txikitatik sartzen gehan hemen eraleko talde txikitan, pues, gura ametsa da gora iristea, eta azkenean ikustea ba, egin duzun lan guztia eta esfortzu guztia pena merezi izan dula, ba, ba, zoriona zonenekoa da ez? Bueno, ba, nik uste postasuna handia ez, azkenen ba, azpiko kategoritan dauden guztion ametsa da lehenengo talde iristea, eta ba, egin sentitzezuna da poza, baina bueno, hain bakigu o badakit lanen jarraitu beharko dela, zara honea iritsi eta hor gelditu ezkeo, ba, ez dugu zelo hartzen orduan lanen jarraitu beharko dugu, ba, lehenengo taldeen lan asko inez eta aldan minutu gehi neukitzeko. Bai, azkenean orain dikan hori, ba, futbol mailan maila honetan ba, formatu inbar naiz, hobetu inbar ditut gauza asko, baina hori ba, lan egin eta alik eta minutu gehien jolastea, mizaranek ikuntatzen badu eta kontatzen badu, ba, saiatzea alik eta hobekien egitea, ez? Bai, hori da, ni jarraitu beharko ez, ba, egunero entrenatutan lan egiten, aldeten ondo egiten. Eta bueno, ba, lanean do jarraitzen balin badeu, ba, ba, minutuk izango ditugu lan ikustet, eta hoxe, ba, nik nire eskudan guztien goet aldia minutu guztik ukitzeko. Ba, ba, hori, azkenean balorazio bat egin beharko dut, ba, oso positiboa izan dela esan behar dut, ez? Azkenean, depora da hasieran esan tema diate, ba, inbeste minutu jolastuko ditutela lehengo taldean, ba, ez nuke sinistuko, ez? Eta azkenean, ba, ikustea, hainbeste jolastea, ba, ba oso positibo tzat, ez? Emate dut urte hau. Ba, nik urte hasieran manekin sasoko jokalarian itzala, eta, ba, ba, posibilia da limazion aukera emate ongo limazan, ba, aprotxatu inbarra nekala, eta bueno, nik uste jogatu dituten partidutan ba, guztua sentitu naiz, eta hoxe, ba, lanen jarraitu beharko de, urrengo urten ba, minutuko gitzko ere bai. Ba, oso ondo ikusi dut burua ez, ez nuen espero hainbeste partido jolastea, baina bueno, la eman da urtea, eta oso positibo tatzen bat edet ez, azkenean denboraldi hasieran esaten badiate hainbeste minutu jolastuko dituela, ba, ez nuke sinistuko ez, eta azkenean ba, ikustea ba, entrenatzaia zurekin kontatzen duela eta hainbeste partio jokatzea ba, ba, denboraldi oso positiboa izan da niretzat. Nik uste ba izan seketa bai errealak ba, urte honein deula, errealak adibidez ba, ba, bigarren urtez Europan sartzea nik uste pauso garrantzitsua dela, azkeneko urtetan ba, ba, bigarren mailatik anigo eta permanentzia zen lehenengo objektiboa, eta bueno, bain ikusteneko, ba, bi urtez Europan egotea, ba, ba logora handia dela ez. Eta Sanse berriz, ba, nik uste eta bai urte politien deula, beti eukitxeu ba, altibajo batzuk, baina bueno, urteroko gauza da azkenen arrobiakin lan iten zuen talde baten normala dalako. Baina bueno, be, lehenko azkeneko bi urtetan konparatuta ba, bi hiru jordana, azkeneko bi hiru jornadatako ja salauta ginen, da nik uste horrek esan edula ba, lana ondin deula. Ba, nik uste interesgarria izango dela ez, azkenean Europan egotea esan nahi du ba, denboraldi hona egin dezula, eta azkenean ba, izango da beste erreto bat ez, ba, saiatzea alik eta urrutien iristea, baina bueno, partioz joan bargea, eta denboraldi bukaran ikusko egu nun bukatzen dugun ez, baina ideia nire ustez ba, goian egotea dela. Bueno, nik uste dut urte politxe izango ala, bigarren aldiz baia, bigarren urtea jarraian Europako konbentizetan nengo gana, eta bueno, ba, aurten bezala lana inez eta eguneroko tasunian ba, konstante izanez, ba, resultatu duketorriko jala eta urte politxe izango ala bai.